Kaixo kazetaguneko lagunak, ongi etorri bideotutorial berri batera. Gaur, mezu elektroniko bat bidaltzean, CC eta CCO terminoen arteko desberdintasuna zein den ikusiko dugu. Az gaitezen. Gmaileko interfazea erabiliko dut azaltzeko, baina edozein posta elektronikoko zerbitzutan termino horiek izango ditugu. CC eta CCO zer diren ikusi aurretik errepasa dezagun azkar norentzat eremua. Eremu horretan jarriko dugu hartzaile nagusiaren helbide elektronikoa. Pertsona horrek edo posta jasotzen duten pertsonek erantzun behar dute mezua. Norentzat eremua ikusita, az gaitezen CC-tik. Erdaraz, konkopia bezala ezagutzen dugu, baina kopia de karbon esan nahi du. Termino hauek mezu elektronikoak baino lehenagotik existitzen ziren. Eremu honetan, mezuaren berri izatea nahi dugun pertsonen helbideak jarriko ditugu. Garrantzitsua da, jakitea hartzaile guztiek ikusiko dutela nortzuk dauden CC eremuan. Adibide bat jarriko dugu. Imaginatu zure nagusiari mezu bat bidaltzen diozula proiektu garrantzitsu bati buruz. CC eremuan proiektu horretako zure taldekideak gehitu ditzazkezu. Haiek ere jakinaren gainean egon daitezen, baina ez da espero haien erantzuna jasotzea. CC terminua ikusita, CCO terminora pasako gara. CCO terminua erdaraz konkopia okulta bezala ezagutzen dugu, baina kopia de karbon okulta esan nahi du. Eremu hau CC eremuaren antzekoa da, baina kasu honetan hartzaileak ez dira ikusiko. Hau da, inork ez du jakingo nork gehiago jaso duen mezu horren kopia bat. Adibide bat jarriko dugu. Demagun ekitaldi bat antolatzen ari garela eta hainbat kontakturi gonbidapena bidaltzen diegula. CCO eremua erabildezakegu gonbidatuen helbide elektronikoak pribatuan mantentzeko. Guztiek mezu bera jasoko dute, baina ez dute gainontzekoen helbideak ikusiko. Bi terminuak ikusita, azkar baten ikusiko dugu noiz erabili CC eta CCO. CC erabilgarria da, hainbat pertsonek elkarrizketaren berri izatea nahi dugunean, eta ez zaigunean axola gainontzekoek ikustea nork jaso duen mezu hori. CCO erabilgarria da, posta helbideen pribatutasuna babestu behar dugunean, edo hartzaileak mezua nork gehiago jaso duen jakitea beharrezkoa ez denean. Eta hau da guztia gaurkoz. Orain badakigu nola erabili CC eta CCO gure mezu elektronikoetan. Bideoa gustatu bazaizu, ez ahaztu gustoko dut ematea eta gure kanalean harpidetzea tutorial erabilgarri gehiago izateko. Hurrengora arte!